gara pixkanaka pixkanaka kongresura eramaten eramango gaituen bidea egiten lapera berritu aurrera begira etorkizunari begira jarriko duen kongresurako bidea egiten eta oraingoan urrats berri bat. Aztertu dugu ze ziklo historikoan gauden, nola aldatu den testu ingurua hori nola ari gaituen sindikalismoari, baina batez ere langile mugimendua txikitzen, aztertu dugu zeintzuk diran Euskal Herrian ematen ari diren egoera berriak eta nola eragiten digun horrek baita ere sindikatua busti dugu, ez? Birpentsatzen prozesuarekin, ehundaka pertsona ari gara, ba, pixkanaka, xiribili bat izaten ari den eztabaida honetan blai egiten, eta oraingoan langileriaz eta langileria bai antolatzeko, baita aktibatzeko eta mobilizatzeko ditugun zailtasunetaz aztertzen ari gara. Esatea sindikatua langileei lotuta egon behar duela, ezerrez esatea bezala da, baina guk gehiago esaten dugu momentu honetan, gure ustez, laben ustez, sindikalgintzak etorkizunikan edukiko badu, izango da langileok borroka sindikalarekin, tresna sindikalekin batekin eta sindikalismoan gure eskubideak berreskuratzeko eta guri dagokigun lekua hartzeko aukerak ematen badizkigute, beraz, sindikatuaren zan langileak ja ez dira objetua, ez da bakarrik lan eskubideetaz hitz egitea, ez da bakarrik langileen egoeraz hitz egitea, sindikatua izan behar da langileetaz hitz egin eta langilean berrantolatzeko, aktibatzeko tresna. Horretan, oinarritu nahi dugu gure estrategia, horretarako estrategia berriak diseinatu nahi dugu, horretarako berritu nahi dugu sindikatua, emakume langilei balio zaien sindikatu bat egiteko, belaunaldi berriak ekarriko dituen, sindikalismora ekarriko dituen sindikalismo bat egiteko, eta gaur bi egun hauetan horren inguruko gogoeta sakonak egiten ari gara, nire ustez oso baliagarriak izango direla, direnak, ez, datozen hilabetetan egin behar degun eztabaida abstrakto bat izatetik, erabakiak hartzeko aukerak emango digun eztabaida bat izateko.